Legegintzaldi honetan 50 auzo eta sektore batzar baino gehiago egin doguz. Auzotarren proposamenak entzun, geureak azaldu eta obran disein txikiak adostu doguz. Igorre parte hartzailea eratu dugu. Auzoak dira herriaren bihotza. San Cristobalen urte askotan auzotarren eskari izan dan auzoko plaza konpondu eta aisialdigunea sortu dugu. Auzora igoteko bidea barriztau eta garaiko etxeetara urredangarria eroan da. San Juanen, Indusi errekaren ondoko etxe bizitza ez botatzea bermatu da. Sabino Aranako espaloia zabaldu eta industrialderako bidea hobetu da. Atxineko zubi zaharretik egialderako oinezkoen bide politagaz bat eginaz. Aparkatzeko egoazan arazoei be, urten bidea emon deutsagu. Garakoi uholdeetatik salbauta geratu da. Ebai enpresa bota egin da eta Urkuzuko presea mailaz bajatu. Auzootarako sarrerak hobetu dira. Semaforoa eta oinezkoen pasabidea jarri dugu, aspaldiko eskaria auzotarren partetik. Bezalan, plaza barrizteko ebatzi hartu genduan. Eskolen mantenimendu beharretan 274.000 euro inbertidu ditu EH Bilduk kudeatu dauan udala. Garbe Mikelen autoek hobeto aparketako jardineren konponketa egitea eskatu euskuen auzo batzarrean. Aparkalekua asfaltauta, kamioiak erdigunetik atera dira, urteetako erronka bati erantzunez. Industrialdearen alboan, kamioien behin betiko aparkalekua egiteko proiektua burutu da. Farmaziaren aurrean eta kulturretxe parean egin diran oinezkoen bideari esker seguruagoa da ara ona ibiltzea. Erdigunea oinezkoa berreskuratu behar dauala pentsetan dugu. Prozesu hau zorrik sortu barik egin beharrekoa da, urtero zatitxo bat. 105 astea izan da EH Bilduren apustua. Alkate dekretu onartza ebatzi genduan alderdien interesek ezin ebelako erabiltzaileen onurarik oztopatu. Bagara auzodanak eta auzotardanok, igorregintzan geroa gara.